Kaixo, Baian Baitarrok. Dakizuenez, hizkuntza bat ikasteko eta aberasteko oso garrantzitsua da iturri idatzietatik edatea, literaturatik alegia. Hori dela eta gaur 5 liburu gomendatuko dizkizuegu. 5 liburu, 5 emakumerenak, adi beraz. Lehena, eta poesiari leku eginez, Izaro Gorostidiren Maria Ametsetan. 2016an argitaratu zuen Izarok bere lehen poema liburu hau, eta bertan, idazkera benetan itsaskor baten bitartez, denboraren inguruko gogoetak aurkeztu dizkigu. Bigarrenik, gazteentzako liburu bat, Maria Sunlandaren Nire eskua zurean. Liburu asko eta asko idatzi ditu Maria Sunlandak eta horietako asko gazteentzako. Eta guk aukeratu dugun honetan, gaztaroan bizi ditugun sentimendu gora beratsuak aurkezten dizkigu idazleak. Hirugarrena, etxeko txikienentzat, Castillo Suarezen Agur-agur. Aurrentzako liburu honetan, Miren Agurtzaneren istorioa biziko dugu eta aukera izango dugu gurasoak banatuta dituen ume baten ikuspuntua ezagutzeko. Laugarrena berriz, eleberri bat, Uxue Alberdiren Janis Joplin. Identitate pertsonalaren bilaketa eta eraldaketa prozesua batzen dituen liburu honetan, Uxuek 80-90ko hamarkadetako Euskal Herrira garamatza. Zalantza barik, 2018ko libururik potentenetarikoa. Eta azkenik, 5. lekuan beste eleberri bat, Katixa Agirreren Amek ez dute. Liburu eder honetan, Katixak bi amaren istorioa eta egoera hurbiletik ezagutzeko aukera emango digu, eta ama batek haur bat mundura ekartzean egiten duen ibilbidea kontatuko digu. Eta zuek zer diozue? Pentsatu gomendatu behar diguzuela emakumeren batek idatzitako libururen bat? Ze liburu izango litzateke? Bueno, eta eskerrik asko bideo hau ikusteagatik, eta gogoratu gu jarraitzeko aukera daukazuela sare sozialetan, eta gure kanaleko berri guztiak jaso aldituzuela onarpidetuz edota kanpaitxoan klik eginez. Eta irakurketa on!